Mm? Mm. Gazteizen jaio zen mila bedatzireun dagoa Pedagoga eta maixua izan zen arabako zenbait eskoletan. Ondoren, Madrilgo Konplutense Unibertsitatean ikasten jarraitu zuen, eta historian lizentziatu zen mila bederatzireun da berrogeita amalauan. Antropologo eta historialarien artean garrantzitzuenetakoa izan zen. Bere lan metodologiko fin eta sakonari esker, jarraitzaile eskola bat sortu zuen araban.